egin ezagun euskaraz txikitatik. Umeekin betidanik berba bereziak erabili ditugu. Ez bakarrik euskaraz, baizik eta hizkuntza guztietan. Berba berezi hauekin umeei lagundu nahi diegu hizkuntzaren ikasketa prozesuan. Umeek hizketan hasi aurretik soinuak baino ez dituzte egiten. Geroago hitz antzeko soinu artikulatuak ikaste dituzte eta azkenik berba laburrak eta errezak ahoskatzen hasten dira. Pizkanaka pizkanaka urteak joan ahala hizkuntza menperatzen hasten dira eta purka-purka maila ezberdinak gainditzen doaz. Denborarekin helduko da momentu bat non nagusien eredua eta moldeak erabiltzeko gai izango diren. Eta orduan beste berba eta kontzeptu batzuk ikasi joan ahala umeek konturatu gabe berba berezi horiek erabiltzeari utziko dute. Horietak umeei egitea gurasoen bete behar bat da. Umeen gaitasunak indartzeko eta sustatzeko ahalegina egitea. Umeentzat gainera jolastea, jatea eta lo egitea oinarrizko beharra da. Nagusiek jolasa errezen bidez laguntzen diete txikiei lehen berbak izaten. Hankak mugitzen, barre egiten, eraskotako olgetak egiten dira umeekin. Edozein lastan edo keinu izan daiteke jolasteko modua, eta edozein objektu erabili alda jolasteko. Zapia, pilota, eskuak. Kantuan aritzea da gure kulturaz jabetzeko biderik opadenetariko bat. Zalantzarik gabe. Gainera, erritmoa duen edo zer oso motibatzailea eta erakargarria egiten zaio umei. Aurrek ez digute goi mailako sasoirik eskatuko. Lotzalde batera utzita, aurrekin bat egin eta sentiberaren egin ikusi nahi digute. Kontua, ez da ezer berezik egitea dozmatzea, baizik eta arlo honi ere errespetatzea. Umearen garapenean musikak eta kantuak duten garantziaz jabetuta. Helduok, gehienetan musikaren eta kantuaren esparrutik urrun samar gauden arren, arloa guztia sustatu beharko genuke umearekin ditugun harremanetan. Gehiagotan, abestu beharko genukeela diote adituek, ahotsaz eta kantueraz kezkatu gabe.